Bilboko Burdin-Hesia, Espainiako Gerra Zibilean hiriburua bera defendatzeko eraikitako harresi defentsiboa izan zen. Proiektatuko 80 kilometroko perimetro defentsibo horrek metralladore abiak, bunkerrak, lubakiak eta metralladore eta artilleria postu ugariz osatutakoa izango zen. Ugao Miraballesen kokapen eta garrantzi geoestrategikoa zela eta herria funtsezko puntu izan zen Bilbo babestu behar zuten bunkerren eraztun horiek eraikitzeko unean. Berreraikitze lanei esker, ondo kontserbatutako jatorrizko eraikinaren espazioak ikus ditzakegu gaur egun. Lehena, Iturrigorrialde auzotik gertu dago. Bidea jarraituz, metralladorearen bigarren abiarekin topo egingo dugu berehala. Hirugarrena eta azkena, udalerri barruan dago, Usilako trenbide zubiaren azpian. Burdin-Hesi osoan kontserbatzen den azken gotorlekua da honakoa hain zuzen. Errepidea babesteko eta ixteko balio zuen. Horregatik, udalerriaren sarreran kokatuta zegoen. Gaur egun, jatorrizko gotorlekuari atxikita zegoen metralladore abia baino ez dago ikusgai. Hala ere, Bilbo salbu mantentzeko ahaleginek ez zuten inolako arrakastarik izan. Neurri handia batean, Alejandro Goikoetxea Burdin-Hesiaren eraikuntza zuzendu zuen egileak horien kokapenari buruzko informazioa eman zielako tropa fasistei. Gauzak horrela, 1937ko ekainaren 14an Miraballesek tropa fasisten bombardaketa jasan zuen italiar abiazioaren eskutik. Eraso hartan, Simon Agirre eta Felix Urritikoetxea ugaotarrak hil ziren.